Mida almazen bat lortzeko bidean, Maus eta ikasiren artean hasi ginen proiektu piloto txiki honekin. Remida proiektua ezagutu genuen orain dela ja 20 urte, hemen ikasitik Italira egindako bidei batean. Eta errexiora joan ginenen, hemengo irakasleek lehenengo gauza pixarentzioa eman ziguna izan zen, hango bertako geletan ze material klase zen. Gu ituta genen hemen gure puzlekin, gure gauzatxokin, eta are iristeakoan eta kontatzekoan arande, labo, toiak, oialak, ze materiala beratxa zuten eta nola manipulatzen zuten numek material horita, pixatarrituta geratu ginen. Erantzuna izan zen, Remida proiektua erakutsi zigutenean. Remida proiektua sortu zen, sortu bentzan 1986 ingurun, Errexio Emiliako udalak bultzatuta inguruko enpresa batekin. Berehala osatu mentzuten sare bat eta birziklatzeko zegoen materiala eskola eta baita ere artera bideratu zuten garai hartan. Remida sortu zuten eta eskola guztiek aukera dute eta bertara jun eta ondo sailkatuta eta oso ondo presentatuta dagoen materiala doain hartzeko. Hasieran proiektua hezkuntzara, eskola mundua mugatu bat zen ere, denborakin badirudi, zaharretxeta, eguneko zentrota eta arte inguruan eta meitu zen. Guk ikasin urte asko pasaitu, hori bultzatu behar dugu, eta ez genuen ikusten aukerarik. Eta azkenean lortu genuen Emausekokin harremana sortzea eta Emausekin batera aurrera jo da. Proiektu honek aukidun beste oinarrietako bat izan da sare lana edo guztion arteko elkarlan hori. Bilatu dugu komunitate zabalontako eragile ezberdinek parte hartzea hasi enpresetatik, tartean ere artisauen laguntza izan dugu eta gero ja hezkuntza komunitatera hurbilduz, bai eskolak eta baita ikasiren bitartekaritzarekin. Ikasiren bitartez 13 eskolekin jarri ginen harremanetan eta aldi berean hainbat enpresek, 11 bat enpresa edo zabortzat jotzen duten materiala berreskuratu genuen eskola hauen eskuetan jartzeko. Enpresa hauek emandako materialaren sailkapena Gipuzkoako hainbat artisauekin batera egin genuen. Cuando lo gané dije, joder, hago rectificate, no va a hacer rectificate. Un contenedor para poder llevar a los sitios. Emaustik deitzen dute gabiltzara eta beste artisau batei proiektu baten barruan daude eta proiektu hori osatzeko. Egin zuten lehenengo gauza izan zen materialak aukeratu, materialak edo klasifikatu. Hortarako egon ziren begiratzen materialak, alde batetik egurra, larrua, olako plastikoak, olako materialak. Eta materialak pentsatuta gero zeukaten alde batetik segurtasuna eta beste aldetik sormenan barru nola erabili material hauek. Eta gero hori ja aukeratuta eukita gero, pentsatu zuten ze berrerabilitako materiala erabili dezake zuten edo nondikan atera material horiek. Adibidez plastikoak, izan daitezke tapoiak, tuboak, botoiak, nolabait botatzeko dakagun materiala nola erabili dezakegun berriro. Ja hori denak aukeratuta eukiz gero, pentsatu zuten bukatzeko nolabait esan da, jun behar dugu material hau ja. Lehenengo tokira juntzean Emausirun, hor aukeratu zuten material pila bat, eta gero lantokira juntziren.
eta lantoki batzutan botatzeko zituen materiala hartu zuten. Proiektu honen bidez helburu ezberdinak izan ditugu, ez? Alde batetik kontsumo arduratsua geletara, ez? Eramatea, kontzientziazio lan bat egitea bai ez bakarrik geletan, baizik eta enpresetatik hasita, ez? Ekonomia zirkularraren bidetik. Eta gero eskoletan intzidentzia egiten eta kontzientziazio lan hori egiten txikitatik ere umeek material ezberdinekin jolasteko eta aritzeko aukera izan dezaten eta ez daitezen plastikozko edo helburu jakin bateko jolasak izan. Bestalde, beste helburuetako bat izan da eta eskoletan ematen ari den, edo hainbat eskoletan ematen ari den hezkuntza eta pedagogiaren aldaketatik, umeen gaitasunetatik eta umeen aniztasun hortatik aritzea eta horri nolabaiteko etekin bat ateratzea edo hori aprobetxatzea beraien gaitasunak oraindik eta gehiago garatu ditzazte. Guretzako metodologia berritzen ari garenok eta material desegituratuak eta bestelakoak bilatzen ditugun ontzat, material hauek dira altxor bat. Alde batetik ez da erreza lortzen batzutan horrelako materialak, doan dira edo merkeak ez, eta gainera berrerabiltzeak ere badu pedagogikoki eta hezkuntza mailan oso zigarria edo zitzailea da, ezta? Eta gero, aurrek zer egiten duten material horiekin, sinestezina da zelako irudimena daukaten eta zelako aukerak ematen dituen material honek. Olako arrantzan erabiltzen den donu zantzeko bat, izan daiteke volantea, izan daiteke eraikuntzak egiteko pieza, izan daiteke jaurtitzeko elementua, mila aukera ditu eta eurek erabilera berriak bilatzen dituzte egunero. Horrez gain, esango nuke, kurrikulumeak ezartzen dizkigun, orokorrean garapenean bilatzen ditugun lanketak edo ezin modu egokiagoan lantzen direla material honekin. Konturatzen gara nola haur bat ari den pentsamendu zientifikoa garatzen, objektu biribil bat jaurtitzen duenean edo bultzatzen duenean lurretik, edo bueltak ematerakoan, edo zerbait jaurti eta ze pisua daukan nabaritzen duenean, elementu estetikoak ere eta artistikoak konposizioak egiten dituztenean, bardin da dala etxe bat edo dala beste zerbait, euren arteko harremanak, interakzioa, matematika, formak, neurriak nahi dugun guztiak, eta batez ere azpimarratuko nuke zenbat gozatzen dugun, zenbat gozatzen duten eurek, ze emozio dagoen eta zenbat gozatzen dugun zitzaileak. Eta azkenik ere esango nuke orokorrean jendartean edo gizartean oso aukera gitxi daukatela gaur egun honela jolasteko eta garapenerako funtsezkoa da. Funtsezkoa daude zoritzarrez, behar baino asko zer gehiago pantaien aurrean, plastikozko elementu amaitu edo guztiz egituratuekin, eta orduan hau da konpentsatzea eta eskolak bermatzea aurrek behar dutena. Mila esker, aurrera proiektuarekin.